Orain arte mintzatu gara fabrikez, mintzatu gara industrializazio garaiko bizitza aldaketez, baina ez gara oraindik mintzatu langile mugimenduaz eta langile borrokaz. Badakizu zenbat greba egon ziren garai hartan? Bastakat ideik. Bueno, kontu pixkat izan dezazun, 13 urteko tarte batean, 70 greba baino gehiago egon ziren, pentsa. Gogor eman ziren, Baina eski, baina horren ondorioz lortu ziren langile eskubideak. Bertzeak bertze, zahartzaro asegurua, soldata duinagoak izatea edo 8 orduko lanaldia. Ez da gutxi? Javi, Euskal Herriko azken labe garaian gaude, horrelako tokietan ematen ziren garai bateko langile borrokaren une adierazgarrienak, eta behar bada hori da gelditu zaiguna, gure iruditerian. Bai, izandako lanari esker, gaur dauzkagu lan eskubide oso importanteak. Adibidez, orain oporra dauzkagu eta jai egunak ere, eta guzti hori lortu egin zen garai hartan, bai. Borroka horiek nolakoak ziren? Oso gogorrak, sindikatuak sortu berriak ziren, eta bai, borrokak eta grebak oso gogorrak ziren, poliziarekin eta zauriak, hildak, atxilotuak eta guztik. Eta zein izan zen grebarik handiena? Adibide bat, hemen Bizkaian erregistratuta daude 40 greba oso gogorrak 1910-tik 1911-amaiketara. Bakarrik urte baten erregistratuta daude 40 greba oso gogorrak, bai. Aipatzen da garai horretan emakumezkoak etxean gelditzen zirela, baina egia erran lantegi hauetan ere egon ziren, ezta? Bai, egon ziren, baina askotan ikusten dira lan hori emakume horien lanan apur bat romantikoa, eta ez zen batere horrela, baita, adibidez, zigarrerak, adibidez, euren lana gogorra zen, baita, baina hemen adibidez Bizkaian eta mehatxaritzetan haiek garbitzen zuten burdin minerala, eskuz. Imaginatu ze gogorra zen gero baita zirgariak hemen Bizkaian, adibide oso gogorra eta kargerak ere baita. Beraz, normalean, bazeuden alako lan batzuk oso interesgarria, baldintzak, behintzat, ez ziren oso gogorrak, baina bestetik mehatxaritzetan adibidez, eta hemen Ibaian, Nerbioi Ibaian, kargerak, zirgariak, lan horiek oso gogorra ziren. Eta ez zuten egiten, gizonak ez zuten egiten normalean. Emakumeek ere greba egunetan parte hartzen zuten, ezta? Bai, parte hartzen zuten, adibidez, nahiko ospetsua zen, nola baiteko esan dezakegu lehenengo emakume langileen greba, 1889an uste dut, hori Santutxuko zigarrerak, baina gero horren ostean baita mugimendua oso gogorra izan zen emakumeen artean ere, bai. Eta zer eskatzen zuten? Hori, lan baldintzak hobetzea, adibidez hor, Santutxuko zigarrerak hasten ziren lan egiten goizeko 7etan eta amaitzen zuten gaueko 10etan. Eta urtean 500 peseta kobratzen zuten urtean. Urte osoan. Hala ere erran genezake gaur egun lan munduan dauden baldintzak jende batean garai hartan egin ziren borroken ondorio direla? Duda barik.